Gasteizko udalak gogoan zaitu datorren urterako aurrekontuaren zati bat zertan inbertitu definitzeko. Vitoria Gasteiz hobetuz programaren bitartez, gure hiria hobetu nahi dugu, eta erabakiak hartzeko orduan, zeu protagonista izatea nahi dugu. Zure auzoan, eskolan, parkeetan, kaleetan zerbait aldatu beharra dagoela ikusten baduzu. Proposamen bat martxan jartzea talde zehatzaren bati lagungarri izan dakiola uste baduzu. Udalaren mendeko edozein alorretan, Vitoria Gasteiz hiri hobea izan daitekeela ikusten baduzu, esaguzu. Zehaztu zer aldatu nahiko zenukeen, udalak zer egitea nahiko zenukeen hobetzeko, zelako kostua izango lukeen, eta noren onerako zure ustez. Kontu simplea da, baina zalantzarik baduzu, galdetu zeure gizarte etxean, eta esango dizute non eta zein ordutan, har dezakezun parte zure proposamenak bideratzen laguntzeko prestatu ditugun lantegietan. Nork aurkez ditzake proposamenak? Vitoria Gasteiz hobetzeko proposamenaren bat ekartzea nahi duen pertsona oro. Ez du axola ez adinak ez nazionalitateak. Aurkez dezakezu zeure kabuz edo talde baten izenean, zeure elkartearekin, zeure aisialdi taldearekin, edo baita zure lankideekin, ikaskideekin, zure familiarekin, kuadrilarekin. Ez ahaztu proposamena izenpetzeaz, eta adin txikikoa izanez gero, nagusi batek sinatzeaz. Non! Proposamenak online aurkeztu ahalko dira, udalaren weborrian dagoen formularioa betez, edo aurrez aurre, herritarrei laguntzeko bulegoetako batean formularioa aurkeztuta. Azken kasu honetan, zure proposamena osatzeko, argazkiak, marrazkiak, planoak erantzi ahal izango dituzu. Horren erraz. Noiz. Gogoan izan, maiatzaren 9tik ekainaren 3 arte, bietako edozein bide hartuta, internet edo zure gizarte etxea. Nik aurkeztu dut nire proposamena. Orain zer? Ekainean eta uztailean, sailetako teknikariek aztertuko dute zure proposamena onartu al daitekeen. Baldintza hauek bete beharko ditu zure ideiak. Interes orokorrari begiratzea, udal eskumenekoa izatea, aurreikusitako aurrekontua ez gainditzea eta bideragarria izatea. Zentzuz jokatzea besterik ez da. Ulertu dut. Nola emango dut ezagutzera? Irailean ezagutaraziko ditu udalak proiektu bideragarriak. Weborrian, edabideetan, sare sozialetan, erakusketen bidez, eta animatzen bazara, jendaurrean aurkez dezakezu. Botoa emateko ordua. Irailaren 26tik urriaren 9 arte, Gasteiztar orok gehien konbentzitu dituzten 3 proiektuak bozkatu ahalko dituzte. Udalaren weborrian zein herritarrei laguntzeko bulegoetan. Emaitzak kontuan izanik, udalak 3 proiektuen zerrenda bat osatuko du, eta 2017ko udal aurrekontuan sartuko ditu. Gehienez ere, 3 milioi euroko kopururaino. Vitoria Gasteiz hobetzeko duzun ideia, 2017an martxan jar daiteke. Zeure baitan dago. Informazio gehiago, www.vitoriagidoiagasteiz.org. Vitoria Gasteiz, zeure baitakoa.